Bueno, orduan, Josepa, hortxe dezuen Josepa hori izango da gure protagonista, eta Josepak lagunduko digu despreskripzioaren inguruan hainbat kontzeptu lantzen. Josepa ikusiko dezuten moduan, da 82 urteko emakumea, alarguna dena, orain alarguna gelditu zen orain dela 5 urte, eta orain seme batekin bizi dena. Bere eguneroko jardueretan bera autonoma da, eta aurrekari klinikoak hor dituzute, lasai irakurriko dituzte, baina, bueno, azkenian klasiko bat, hipertentsioa, diabetesa, infarto akutu bat orain dela 5 urte izan zituen, gero horren ondorioz ere bihotzeko gutxietasuna dauka, artrosia dauka batez ere belaunan, eta honek min ematen dio. Densitometri baten bidez ere osteoporosia diagnostikoa jarri zioten, alarguna gelditu zanean ere depresio diagnostikoa jarri zioten, orain ja bera nabarmen hobeto dago, eta zer gehiago dauka, bueno, noizean behin gernu galerak, eta hori etxetik ateratzeko oztopo galanta bezala sumatzen du, eta bueno, eta bestelaz kolesterola eta kontrol analitikoak eta tentsioa, ondo dauka. Josepa gaur dator osasun zentrura, jarraipen kontrol bat egitea, analizi batzuk pendiente zituen eta analiziaren emaitzak jakitea. Analizi horiek ondo daude, bere datuak ere tentsioa ere ondo dago, baina galdetzen diogunean zer moduz dagoen, aipatzen du, orain dela 4 hilabete ingreso bat izan zuen bere bihotzeko gutxietasunaren deskonpensazio baten ondorioz, eta geroztik oso ahula sentitzen dela, gainera 2 eroriko izan ditula, momentu horretan ere tentsio bajua berakadarekin, eta azkenean kontatzen du, alde batetik mina dela, beste alde batetik eroriko hien beldurra, beste alde batetik ere gernu galerak ditula, eta azkenean hain gustoko duen bere laguntxoekin berbetan eta elkartzeko jubilatuen elkartean eta kartetan jolasteko azkenean ez dula hori betetzen, gauz guzti horiek oztopatuta. Bueno, juten gea bere farmakoen zerrenda ikustea, batez ere ikustea azkeneko ingresoan zer gertatu zen, ikusten dugu alde batetik espironolaktona diuretikoa gehitu ziotela, eta beste alde batetik ere furosemida diuretikoaren dosia igo ziotela. Eta momentu hortan, orain arte jabetu ez naizen gauz batetaz konturatzen naiz, totalian 17 botika ditula, batzuk gainea 2 edo 3 hartu beharra. Eta orain arte, nire buruari orain arte egin ez duten galdera egiten dut, esaten dut, Josepak izan ditu farmako gehiegi. Honekin batera, polimedikazio eta zitzen gotugu, zer den polimedikazioa. Polimedikazioa moduta da esplikatu ezakegun kuantitatiboki eta kualitatiboki, kuantitatiboki izango litzake farmakoen kopuruaren arabera, eta esaten da 5-etik gora polimedikazioa dagola, eta ja 10-etik gora gehiegizko polimedikazioa. Baina badago beste modu bat ere definitzeko eta da farmakoaren egokitasunaren arabera. Eta zer da farmakoaren egokitasuna? Polimedikazio egokia dela esan dezakegu, farmako guztiak, hor ditun farmako guztiak, baldintza hauek betetzen balin badituzte. Eta zeintzuk dira, alde batetik, pazientearekin adostutako helburuak lortzeko preskribatuak izan direla, bat. Gainea, momentu honetan helburu horiek betetzeko farmakoa eraginkorra dela. Aparte, nolabait ere ondorio kaltegarriak kontuan izan ditugula eta nolabait ere hori saiesteko edo ekiditeko neurriak jarri ditugula. Eta beste alde batetik, pazientea bera onartzen dula eta gai dela gainea hori betetzeko. Beraz, hori egokia baldin bada, desegokia esango genuke, indikazio hori ja ez dagoenean, indikazio indarrean ja ez dagoenean, dosi gehiagizkoa duenean, ondorio kaltegarri onartezinak agertzen direnean, eraginkorra ez denean, naiz eta helburu terapeutiko konkretu batekin jarri eraginkorra ez denean, eta azkenean pazienteak arrazoi ezberdinegatik hartzen ez duelako eta atxikimendu bajua duelako. Azkenean, polimedikazioaren desegokitasunaren arrazoi nagusia polimedikazioa bera da. Hau da, zenbat eta farmako gehiago,
desegokitasun aukera askoz ere handiago. Eta zer gertatzen da polimedikazioarekin? Gaur egun esan dezakegu farmakoak, sendagaiak, orain arte pazienteen osasun maila hobetzeko erabilitako neurri inportanteetako batetik izatetik, gaur egun osasun arazo nagusienetako bat bihurtu dela. Polimedikazioarekin lotuta gainea, ondorio oraindik larriago ematen dira. Klinikoak alde batetik, atxikimendu falta. Hainbeste farmako, pensatzen dugu, 17 farmako jarri dizkiogu, baina benetan, Josepak ez ditu danak hartuko. Hori, danok jabe gara, ez? Atxikimendu falta, askotan ondorio kaltegarri eta elkarrekintzak gehiagotzea, bai farmako gaixotasuna. Ospitalaratzea. Esaten denez, ospitalaratze ez programatuen artean, 10% bat farmakoen ondoriozko ospitalaratzeak dira. Ahulezi sindromeak areagotzea, eta azkenian, baita, erikortasuna eta hilkortasuna hazkundea. Horiek ere, etikaren perspektibatik ere ikusi ditzazkegu, eta azkenian, etikako printzipio asko kolokan jartzen ditugu, onuraren printzipioa, eskalte eginaren printzipioa, pazientearen autonomiaren printzipioa, daukan gainzama guzti horrekin, eta azkenian ere arreta sanitarioaren gaineko konfiantzaren galera. Eta baita, ekonomikoak direla ere esan dezakegu, azkenian alferrikako gastuak hor daude, eta okerrago izan daitekena, gero gainea sortutako ondorio kaltegarria horiek saihesteko erabili behar dugun rekursoak. Eta azkenian, diruaren desbideratzea, horre erabiltzen duguna, beste gauza batzutarako erabiltzen ez duguna. Ondorio klinikoekin eta ondorio kaltegarriekin gehien lotutako farmakoak hauxe dira, eta gaina oso bere erabilera oso arrunta dena. Eta hor, aipatuko genituzke diuretikoak, antiinflamatorioak, iekak eta arabiak, eta beste guzti horiek, beta blokeatzaileak, antikoagulatzaileak, baina adineko pertsonengan gainea, beste guzti horiek ere gehitu behar ditugu. Batez ere, azpimarratuko nituzke, eragin antikolinergikoa duten farmakoak, eta horiek, azkenian, begiratzen hasten geanan, asko dira. Eta hau hola izan da, pentsatu zego, hau, benetan arazoa baldin bada, zein da bere prevalentzia. Prevalentzia aldakorra da, baina erabiltzen baldin baitugu Euskal Autonomi Erkidegoko datuak, biztanleri osoa kontuan hartuta, esan dezakegu, alde batetik, esakitu honek badaukan, honekin, euneko 55 ez du farmakorik hartzen. Baina beste guztiak farmako bat edo farmako bat baino gehiago hartzen dute. Polimedikazioaren muga hemen bazegon, 5 baino gehiago, ikus dezakegu, euneko 18 polimedikatua daudela. Eta gehiagizko polimedikazioa 4,4. Hau, 70 urtetik gorakoen artean begiratzen badugu, nabarmen igotzen da. Ikusten baduzue farmakori gabe ia ez dago inor, bai? Eta 5etik gora, 60. Eta 10etik gora, 19. Eta instituzionalizatuta daudenen arteko populazioan begiratzen baldin badugu, ahalik eta gehiago. Hemen 5etik gora, 83 eta 10etik gora 36. Benetan, importantea, prevalentzia hau. Karo, zintzuk dira arrazoiak, hainbeste farmako gaixo batek bilatzeko. Batzuk jakinako arrazoiak dira, eta gainea gaixoaren ezaugarriekin lotutakoak, orduan sarritan alda ezinak. Bata ikusi dugu adina, eta hori ezin dugu aldatu. Adina zergaitik multierikortasuna gehitzen doalako, adinaren arabera, Gero gaina maila sozioekonomiko bajua ere
nolabait ere lotu izan da polimedikazioarekin. Orduan, horiek nolabait ere alda ezinak. Hor jartzen dugu ere osasun profesionalaren denbora falta, zeren askotan agertzen den arrazoi bat da, alda ezina ez bada ere, askotan zaila hori aldatzeko, ezta. Baina gero badira ere hainbat arrazoi, igual hain esplizituak ez direnak, eta horretarako orain dator lehenengo gure galdera kajutan bidez erantzuteko. Hor eukiko dezute galdera hor agertuko da, lau erantzun agertuko dira koloreka, eta zuek hor orain nik estar ematen diotenean, zuek erantzun behar dezute, aukeratzen dezuten erantzuna kolorearen arabera, bale? Ointxasiko da. Zeintzuk dira polimedikazioaren arrazoi garrantzitsuenak zuen ikuspegitik. Urrengoak askarrago jungo dira, hausan pixka bat. Bueno, hauxe izan da zuen erantzunak, ezta? Badirudi hemen zuen iritziz gehiengoak kolore gorri aukeratu dute, ezta? Arriskuetaz ez jabetzea, gehi inertzia. Egia da, bueno, ikerketak ez daudela horietako zeinek garrantzi handiago daukan esateko. Azkenian, ikerketak diotena da, horiek danak importanteak direla, eta nolabait ere, polimedikazioaren esandako gaixoarekin lotutako horiek aparte, horiek ere eragina dutela, ezta? Eta azkenean horiek danak ikusten bali mauzute lotuta daude arreta sanitarioa emateko modu batekin, ezta? Eta horrek esplikatuko luke eta honen adierazle izango litzake lehen aipatutako nik eman diot? Baina. Bueno. Ai. Gero berriz hasiko barkatu. Aurkezpenea bai. Bueno. Hori da. Bueno, azkenian honek adierazten dena da prebalentzia horren aldakortasuna. Lehen ikusi dugu polimedikazioaren prebalentzia 70 urtetik gorakoen artean, ezta? Baina orain ikusten baldin badugu, datuak ikusten baldin baditugu esi ezberdinen arabera, ikusten dugu gehien polimedikatu portzentaia duen esia konparatuz gutxien portzentaia duenarekin, ia 14ko aldea dagoela, ezta? Gero, multimorbilitatea dela, nolabait ere esan dugu, arrazoi importante bat, horren arabera ajustatzen badugu ere, alde hori gutxitu, pixka bat gutxitu egiten da, baina nala eta guzti aldakortasun nabarmena dago. Horrek esan nahi du, estilo ezberdinak badirela. Eta hau begiratu aparte, begiratzen balin badugu, ez polimedikazioaren portzentaia baizik eta zenbat farmako eragin antikolinergikoekin ditugun gaixoak, ikusten da baita aldakortasuna eta gainea gehien esiak, gehien polimedikazio portzentaia dutenak, baita dute portzentai eragin antikolinergikoekin portzentai handiago. Berez, nolabait ere hau errepikatzen da. Bueno, eta hau horrela izan da, planteatu dezakegu zer egin, ezta? Zer egin honen aurrean.